Joseba, Anje, Urko eta Ekainera eta txirrinbera bat egingo dugu. Materialak hauek dira: 2 gurpil, 8 tuerka, 10 arandela, torlojuak, urdinezko tubo bat roskarekin, eta bizikleta baten gurpila eta kuadroa. Herramienta hauek behar dira: mazoa, bihurkina, taladroa, Giltz tuboa, giltz fijoa eta giltz ingelesa. Txirrinberaren prozedura hasteko tuboaren erdikaldean markatu behar da. eta 2 tuerka hauek sartu behar dira. Orain 2 arandela sartu. Eta orain tuerkak apretatu. Eta orain ondo fijatzeko beste arandela bat eta beste tuerka bat jarri behar dugu. Que da igual, tú, ¿no? Está bien metido el tubo, ¿no? Ahí. No, es para aquí. Tuboa fijatzeko mazarekin golpe batzuk eman. Orain gurpila sartuko ditugu eta arandela bat eta 2 tuerka behar dugu. Tuerka ordez, hibrida jarriko ditugu. Eta horrela fijo geratuko da.